zertan datza nafar identitatea. Ze erantzun topatu duzue? Bueno, gauza asko esan daitezke, lehen ere esan dut, identitatea modu askotan ulertu daiteke, eta gaur egun are gehiago. Orduan, gu zentratu gara nazio identitatean. Hau da, nazio loturak zeintzuk diren. Nazio lotura bat, nazio estatu batean, estatua den batean, Espainia, Frantzia, Italia eta hori nazionalismoaren teoriak esaten du horiek ikusezinak direla. Futbol partidu batean edo bandera ikusita edo alakoetan hor bersortzen dela naziotasuna. Besterik ez da behar. Eta beste nazionalismo bat dagoenean, kasu honetan euskal nazionalismoa, indar hori ez daukana, naiz eta antolaketa aldetik eta instituzioetan indarra edukin, horrek agerikoago egin behar du bere nortasuna, ez daukalako estatu baten indarra edo hori erakusteko. Orduan, Nafarroara itzulita nazio nortasunari begira, lehenengo esan beharko genuke, bi nazio nortasun guztiz nabariak daudela. Ez nafartasuna, askotan esan nahi izaten den bezala, ni nafarra naiz, ni nafarra naiz eta espainiarra, edo ni nafarra naiz eta euskal herritarra. Oso hori ja estatistikek eta inkestek esaten dute, nola diferentzia handiz Nafarra eta Espainiarra den nazio identitate nagusia, eta ondoren Nafarra eta euskal herritarra. Eta gero badatoz beste batzuk ere, eta soilik Nafarra esaten zaion aukera horri, uste dut euneko 7-8 hamarrek edo jarraituko luke nortasun hori. Dena dela, batuketak ematen duena da, inkestak egiten dituztenean estatu osoan, erkidegorik ez espainiarrena Nafarroa dela, ez da hori askotan ateratzen da? Bai, hori hobeto behar bada, hobeto aztertu beharko litzateke, ze hor behar bada Nafar identitate hori, soilik Nafar identitate hori askotan guk ikusi dugu eta nabaritu dugu, Nafarroan behar bada enfrentamentu ageriko horrengatik edo, jendea ez dagoela eroso, ez erosotasun bat dagoela nazio sentimentu nagusi bat, espainiarra edo euskal herritarra, basko-baska adierazteko. Eta orduan hor badago bide bat edo aurkitu da bide bat nafartasunarekin eta nafartasun horretan sartzen dira, gero datuak gurutzatzen dituzunean, hor sartzen dira eskuindarrak, eta gero sartzen dira ere ezkertiarrak, abertzale direnak, baina ez dutenak adierazi nahi, eta bar. Nik uste dut gehiago doala hortik, ze bestela logikak esango luke Katalunia eta EAE izan behar direla espainiartasuna modu txikiagoa. Esan duzu honen guztiaren gibelean badagoela identitate nazional talka bat, batetik Nafar Espainiarrak, bestetik Nafar eta Euskal Herritarrak. Eta bien arteko gatazkaren erdi-erdian, muinean, desados daude hainbat gauzatan, baina honetan ados denok euskara ikusten dute. Zergatik? Niretzat erantzuna oso argia da. Batean oso agerikoa da, bestean ezain beste. Baina da, hizkuntzari bai nazionalismo batean eta bai bestean ematen zaion garrantzia. Orduan, gaur egun euskal nazionalismoak euskaran dauka erdigunea, nazio sentimentuaren erdigunea euskara da. Esan dezakegu, izan zitekeen Nafarroako historia, edo izan zitekeen Sabino Aranak proposatzen zuen bezala, beste nazionalismo bat zen, baina azkenean antzeko helburuekin etnia izan zitekeen, ez? Baina gaur egun hizkuntzari ematen zaio garrantzi hori.
eta Espainiar nazionalismoak hain ageriko izan gabe, baina gaztelania ikutu ezina da, ez? Hizkuntza ofiziala mundu guztiak jakin behar duena, hori ez da gertatzen Suitzan edo Belgikan esate baterako, ez? Baina Frantzian eta Espainian bai. Orduan, hizkuntzak horrenbesteko garrantzia badauka, hizkuntzaren inguruan talka egiten badute bi proiektuk pentsatu dezagun euskera gizarte bat eta euskera ezela existituko. Eta orduan, egongo litzateke behar bada enfrentamentu bat, historiagatik edo, Espainiar eta Euskal Herritar nazionalismoen artean. Baina hizkuntza ez, hizkuntza berdina izango zen. Orduan hizkuntzak ez zuen edukiko hor protagonismo hori. Protagonismoa nazionalismoek eurek ematen diote.